Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Adibidez, eskubaloian markagailua joaten ari badira besteak irabazten edo zu irabazten 30-rengatik gelditzen dute markagailua. Eta horrela ez dago hainbesteko tartea. Bai dago, baina da hobeto. Adibidez, lehengo urtean, gu baino urte bat gehiagokoi deskantsura joan ziren markagailuarekin geldituta. Gero ere baita markagailuaren iruditzen zaitondo, zaitik joaten animazera adibidez eskubaloian. Joaten, galtzen birengatik animatze izu eta agian remontatu dezakezu bakarrik markagailua dagoelako. Hortxe unaxen esperientzia. Bere ustez, markagailua trukatzeak galtzen doanari adorea ematen omen dio. Remontatu dezaken esperantza ematen diolako. Gero eta orokortuago dago aurren arteko kirol lehiaketetan markagailua trukatzea. Kopuru batetik aurrerako gol, saskiratze, tanto eta barrak ez agertzea markagailuan. Alde handiko emaitzak saiesteko, edo behintzat kopuru batetik aurrerako tantoak ez ikusteko. Baina ez gaitezen engaina, markagailuak asko trukatuta ere, zenbait aurrek eta guraso ez gutxik onartu dezagun, kontagailua buruz eramaten jarraitzen dute. Beraz, egin dezagun behingoz galdera. Alde handi horrek, adibidez aurren arteko partidu batean 25-0 irabazteak edo 25-0 galtzeak, zein irakurketa utzi behar liguke? Ainhoa Azurmendi kirol aholkulariak erantzun digu. Momentu batean, egun batean, 25 txirabazteak nik uste hori, landu beharko litzatekela, ez, beste helburu batzuk ezarrita, baina ez dala horrekin inongo drama egin behar. Nik esateten bezala, begiratuko nuke gehiago, orokortasunetik, etengabe hori gertatzen baldin bada, arazoaren sustraia beste leku batean dagoela uste delako, ez? Orduan, hoxe, ez ditzateke beste ezberdintasun egon behar, neska mutilen kirol baten ezagutzari dagokionez, batez ere hastapeneko kirolean. Alegia, ez luke halako amildegia egon behar, antzeko adin bueltan dauden neskamutikoen arteko gaitasun eta trebezietan. Orduan, nola da posible? Berezkoa izango dute batzuek abilezia bai, baina argi dago espezializazio goiztiarrak ere eragina duela, eta ume batzuk txikitatik hasten direla jo eta su entrenatzen. Herri eta eskualdeka errealitate ezberdinak aurki ditzakegula ere badio Ainhoak. Kirol jakin batzuetan indar gehiago egiten dela lekuaren arabera, tradizioagatik edo kirol hori errotuago dagoelako baiaran. Horrek ez du zertan txarra izan, baina agian, batez ere oraindik txikiak direnean, eskualdez kanpoko auskalonungo taldeen aurka jokatzera joan beharrean, eskualdeko aurrak eskualdean bertan antolatuta eta elkarren artean arituta, errazagoa izan daiteke oreka lortzea. Eta lehia orekatua, printzipioz, ez beti, motivazio eta dibertsio iturri handiagoa izan daiteke. Oreka lortu behar da taldearen barruan. Taldekideen artean aniztasun handiagoa bultzatuta eta denek antzera jokatu dezaten bermatuta. Ez batzuk partidu osoan titular eta besteak bankilloan aulkian ikusle. Eta oreka lortu behar da baita ere lehiatuko diren taldeen artean. Ahal den neurrian antzeko maila duten taldeak bilatuta. Lehiatzen diren bi taldeen artean orekarik ez dagoela? Lankide batek kontatu dit, pilota eskoletan, lehen behintzat, zera irakasten zietela jokalariei. Aurkaria ezin da inoiz hutsean utzi. Halakoetan, gutxienez tanto batean nahi eta huts egiten zuten aurrek. Disimuluz. Beste soluzio batzuk ere eman dizkigu Ainhoa Azurmendik.
Entrenatzaile batekin barko lukena da, hor beste helburuak jarri. Adibidez, ezakitzen bat kiden eskutik pasa behar da baloia, edo hanketik pasa behar da baloia, gola bota baino lehen. Edo, zelaiaren erditik aurrera, egin behar da ezakitzen bat mugimendu. Sustatu beharko liateke beste balore batzuk, ez? Abian jarri beste estrategia batzuk, bestekiko begirunea sustatzeko, empatizatzeko, beraien arteko harremanak, bazakit, ez? Bultzatzeko. Bueltan, markagailuari begira bukatzen dugu. Markagailu trukatuari begira edo buruan daramagun kontaketari, baina emaitzak duen pisua ezin daukatu. Ez alferrik, galtzen eta irabazten ikastea da bizitzaren lezio importanteenetakoa. Baina zer da irabazten eta galtzen ikastea? Eiderri galdetuko diogu, astero alboan dugun gure ikasle finari. Eider, arbelera! Iñaki Artola pilotariak argian emandako erantzuna aukeratu dut. Funtsean, irabazte jakitea da irabazten dugunan humiltasun eta errealismo ariketa egita. Irabazi dut baina horregatik ez naiz aurkaria baino gehiago ezertan. Jolas batean tanto batzu gehiago egin ditut eta kitxo. Eta galtzen dugunan ere berdin. Galdu dut markagailuari dagokinean eta kitxo. Horregatik ez naiz bestea baino gutxiago ezertan. Leia, ordea, aurren bizitzetatik nola edo ala ezabatzeko joera bizi dugu gaur egun. Leia deabrutu dugu, eta leiari ieska gabiltza. Zer eta leia zinguratuta gauden gizarte honetan. Burbuiatan ezi ditzakegu seme alabak, baina lehenago edo beranduago ezin bestean lehiatuko dira. Ainoak dio, leia prozesuaren parte dela, eta leia hori kudeatzen ikastea dela gakoa. Entrenatzaile batek tresnak beharko lituzke egozpenak egiteko atribuzioak, ez? Galdu edo irabazi horrek ikaskuntza prozesuan zer eragin daukan. Horrek eragina handia izango delako aurren eta gazteen motivazioan. Kirolean oso garrantzitsua da barne motivazioa lantzea. Eta hori lantzen da atribuzioa kontrolaren bitartez, orduan. Barne eta kanpo atribuzioak adibidez gure eskuetan zer dago, guk zer egin dugu ondo, zer egin dugu gaizki, eta nola hobetu dezakegu. Prozesu horretan lan egiten badugu gazteekin, beraiek hausnartuz, aztertzen badute nola izan dan jokoa edo leia, zertan hobetu daiteken, horrek asko lagunduko die foku guztia edo helburu guztia leia ez izatean, ez? Ta nik uste hori oso garrantzitsua izango dela etorkizun batean beraien frustrazioak kudeatu ahal izateko. Gure burua ezagutzeko tresna ona baita leia. Ez hori bakarrik, baita ondokoak ezagutzeko eta baloratzeko ere. Besteek ere gauzak ondo egin ditzaketelako, hori ere baliagarri izan daitelako, ulertzeko, ez da zerbaitan egozentrikoa, baizik eta, norbere buruaz arago bestek ere jokatzen dutela, gauzanak dituztela, eta besteen gauza onak edo ulertzea, edo ikustea, edo apreziatzen jakitea ere gauza ona da. Eta nik uste hori naturaltasunez egin barko genukela, eskuzabaltasuna da hori ere, ez? Bai, galtzen jakitea ikasketa handia da. Baina ziurrenik galtzeagatiko sufrimendua ez da hain sufrimendu izango, ingurukoek galtzeari halako garrantzia ematen ez badiote. Eta ingurukoek diodanean batez ere guraso ez ari naiz. Jokoak berak erakutsiko dio aurrari galtzea zer den. Akaso guk geuk nola bizi dugun kuestionatzea eta zer transmititzen dugun birpasatzea dagokigu. Irabazi eta galtzea natural eta ongi bizi badugu, ziurrenik goizago edo beranduago hala ikasiko du seme alabak ere. Bere haserre, frustrazio eta beldurrak ulertu eta kanalizatzen laguntzea besterik ez dugu. Kontua zera da, zenbat etxetan biziote dute, kontzienteago edo inkontzienteago, kontrakoa, zenbat umek dute irabazteko presioa, galtzeagatik gurasoi kale egiteko beldurra, ingurukoen espektatibak ez betetzeko estualdia, etxekoen onespena bilatzeko beharra? Zabaldutako zirrikituak meloi osoa irekitzera eramango gaitu datorren asteko podcastean. Gaia, aurren arteko partiduen armaietan bizitzen ditugun ikuskizun tamalgarriak. Azken puntua hortaz, datorren asteko podcastari eskainiko diogu. Ona aperitifa.
entrenatzaileen aldetik ikusten den bortizkeria aurrak edo gazteak tratatzeko orduan, oiuak, humilazioak, ezakit, nik uste lekuzkanpo dauden komunikazio estiloak, eta ikusi ditut benetan nik berbalki edo fisikoki oso, bueno, esango nuke ez egokiak iruditu zaizkiten jokabideak, ez? Eta bestetik, izango liake ikusleak, gurasoak, familiak, hor dauden pertsonek botatzen dituzten irainak edo komunikazio, bueno, bortizkeria orokorrean, ez? Hogeita 5-0 galduta norbaitek irabazi du? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.